Segundola eta musika eskolak hasieratik instrumentua jotzen ikasteko tailerrak edegi dauz. 18 urtetik gorakoei zuzendutako ikastaroek biolontxeloaren, trikitrisaren eta akordeoiaren hastapen praktikoa eskaintzen dabe semendi honetan. Gernika Lumoko segundola eta musika eskola publikoak biolontxeloaren, trikitrisaren eta akordeoiaren hastapenei buruzko tailerrak antolatu dauz beraz semendirako, helduei musikaren praktika hurbiltzeko eta aldez aurreko ezagutzarik ez dela eduki behar aipatu dabe. Beraz, hasieratik hasiko direla. Tailerrak urdubeteko 3 saio praktiko izango dabez eta 20 euroko kostua izango dabe. Biolontxelo ikastaroa semendiaren 4an, 11an eta 18an izango da. Martitxenetan emango da eta arratsaldeko 6:30 7:30 izango da. Akordeoi ikastaroa berriz, egun berean izango da, Martitxenetan, egun beretan, semendiaren 4an, 11an eta 18an, eta hau arratsaldeko 7:30 8:30 izango da. Trikitrisa tailerari dagokionez, klaseak semendiaren 5an, 12an eta 19an izango dira, eta hau arratsaldeko 7:30 8:30 izango da. Jarduerak 18 eta 89 urte bitarteko entzat izango dira, eta ez dala beharrezkoa musika hizkuntza jakitea aipatu dau Gernika Lumoko udalak. Lehenengo saiotik aurrera, parte hartzaileek instrumentuekin esperimentaual izango dabela esan dabe, modu praktiko eta atseginean, ikaskuntza prozesuaz gozetako helburuagaz. Antolatzaileek adierazi dabe, edonor musikara bildurrik barik urreratu alizatea gura dutela, gozetako eta sentsazio barriak aurkitzeko, besterik barik. Plazak mugatuak izango dira eta interesdunak izena emonal izango dabe idazkaritza bildua segundola eta .net elbide elektronikoan edo 9462702 telefono zenbakian.